Oscar González, Oscar! Bostekoarekin Mikel Agirredeina, ere sakua edu, eta Sanbarroaren kalean bera. Apa! Zagiko erokusko da. Ez da urruti hemen Andoni, Beñat Boiar, Isbel, Basurto, hemen dira, goi batarra, txalo bero bat! Guadriako baitira. Eta magoz temakiarekin inigo, urretza. Horiori, haupa, haze irudi bonita. Bi veterano. Elkarren lehian, edo elkarren lagun. Haupa, Alberto! Haupa, Arkaitz! Ardoitz, haupa! Eta iruaren podiumean Jori! Eta laugarren postuan Bire Txarria, txalo erroa! Bosgarrena Iñigo Iturbe, Ortiz Ezarte! Iñigo, Erara Induk! Kaixo, ni Iker naiz. Eta ni Jon Beristain naiz. Niretzako da lasterketa laburra, baina oso gogorra. Azkenean dia 20 minutu, baina 20 minutu dana ematen. Aldozun, aguantatzen dozun dana, 20 minutu barrutan ematea dana. Gaur iribolari faltazan, iazko irabazia Gorrotxaga ere, presio pixka zakazu, nero zela ikutzen. Bai, bueno, jendean partetikan bai presioa, baina, azkenean ni pentsatzen naban aurreko urtean, baina gutxo preparo nabala, baina, azkenean ondo urten da gauza eta lehen. Gaurko karreria, arrutikan zela bitu? Hasieran oso gorra, etorria goiatz, biziketan asko egiten dela eta mendikan zubitikan ja urten da fuerte jo dau, etxetarre arte eta etxetarren pixkat erritmua jaitsi dau eta jonek esan dia juteko aurreruntz eta aguantate duten dana bizikletan eta gero korrika pixka gehiago kostauza, baina iritsi naiz azkenean.
Eta zu, Jon, Araixa aurretikan, Berak esan da bezala, azkenean karrera oso motza da, gu gainera bizikletan pixka defenda bitzen gara, eta bizikletan nahiko ondo, baina azkenean apreta binbida da, eta plazara gero sakoan aldaketia oso gogorra. Eta gainera korrika gutxi ibiltzen gara, eserrez, eta alde duguna bizikletan distantzia atera, eta gero aguantau, ez digun inorrek pasatzen. eta jendian animoak eta zela bizi duzu da, hemen Rosario talian egiten da jendetzakin, eta hori zela? Ondo, azkenean hemen etortzen zira gabinetik angora, eta azkenean ezagutu itzen digut eta danok ezaguna gara herrixan, eta azkenean danak azten dira animatzen eta oso ondo, oso politxa. Azkenean herrikoia da, danak elgoi barkuak, eta jendeare badaki parte hartu itzen dugula, eta orduan gustatzen da parte hartzea. Orain izango digute argiago eta garbiago izena, neske kategorian irabazlea izan dena. Ainhoa Lendine. Horra, txalo eroa garbi esan da, txapela berarentzako, neske kategorian irabazlea aurtengoan Ainhoa Lendine. Izan dugu 21 minutu eta 24 segunduko denborarekin. Mesedez eta igo daia, hotza gainera, neskak. Loritz Leilaristi. Txalo bero bat, haupa Joritz. Ibaiondo erretegiak emandako bi lagunentzako afaria eta zuen txaloa Jon Beristain dugu, nahazte borrazte honetan, aurtengoan. Hor izan den irabazlea, Gartxot? Antxon, 2024ko nahazte borrazte 38. edizio honen garaia, neskak hau izan behar dugu oso fuerte, Txalo beroa mesedez, jasoko duena, lorak jasoko ditu, kala lorabendak emandako lora batzuk. Txalo beroa mesedez, eta igo dadila holtza gainera, aurtengo txapelduna. Iker Beristain. 18 minutu eta 33 segundutan burutu du bere lasterketa Iker Beristainek, beraz 18. edizioko nahazte borrazte honen irabazlea absolutoa. Iker Beristain hortxe dugu.